Kaixo aki! Kaixo! Zegur! Ba, bueno, ondo eta triste gaur pixkat. Zergatik. Ba, lagun handi bat hiltzaigulako gaur goizian. Bai, eta horrekin tristurakin, baina baita ere pozik gaur hemen zurekin naulako eta ilusioa itezialako honea tortzeak. Esan daiteke zein den edo. Bai, ba, begira da, izena du Kris, eta da lagun handi bat, gurekin mugimendu feministan militatu duna, lagun handia urte askotan, eta minbiziakin 2 urteko borroka luze bat eta gero, gaur nintzaigo eta hoxe. Sentitzet. Bai. Nola zaude. Mugituta, bai. Bueno, bakarrik esan duzu grabaketa zeak nebak egin nahi baduzu, edo zer egin nahi baduzu, edo buia, edo paga, edo nera, egin lasai. Osondo. Mesedez. Bai. Eki zagautzekoa, zera idazlea, poesia idatzi duzu, baina nolatan dato idazteko gogo hori. Nik uste idazteko gogorrek dauzkala arrazoi desberdinak. Bat da, ni txikitan amonak inbertxotan itenun, aitak inbertxotan itenun, hitzekin jolaste asko gustatzen zitzaiten. Hori alde batetik, idaztea ere bai, txikitatik. Eta gero 12 urterekin amaik zitzaidan, baita ere minbiziarekin. Niege ama hilegi zitzaida leusemia batekin. Minbizi batekin, guainala, apirila egingo ditu 8 urte. 8 urte, beira. Bai. Bai, minbiziana da gogorra, bai, eta hoxe, ama galdunun 12 urtekin, eta orduan hasi nintzen idazten gehiago. Eta hortik aurrera, denbora askoan idatzi nun, eta jarraitzen dut, era batera edo bestera, poesia ez bada beste gauza batzu, baina gustatzen zait idaztea. Galdera bat, amagatik idazte duzu. Amagatik asko idatzi izan dut, lagunengatik ere idatzi izan dut, nire buruaz, besteetaz, pixkadanetik, bai. Alde egantzira nabil izen bugoa ezaguna egingo zaizu poesia helburu bada. Zer da alde egantzira nabil? Alde erantzira nabil, da hitz jolas bat, bai. Alderantzira nabil, esan nahi du pixkat aldrebes nabil edo atzeraka nabil, baina atzeraka nabil ez du esan nahi atzera egin nahi dut. Baizik eta kasu honetan eraiki kontutan izan da, bereziki gizon eta emakume bezala edo pertsona bezala hainbat aurre iritzitan, hainbat jarreretan eraikiak izan geha, ez? Sozializatuak izan geha. Orduan, eraikia izan naizen hori deseraiki nahi dut, orduan alde erantzira atzera deseraikitze horri egiten dio referentzia, bai? Eta erantzitza ere azkenean da ez, jantzi dizkiguten erropak, igual ez ditugu guk aukeratu, orain erantziko naiz nik nahi eten hori jazteko, pixkat, hitz joku hori egin nahi. Zergaitik poesia, kaixo gogoetan. Zergaitik poesia? Ez dakit, beti gustatu zait hitzekin jolastea eta poesiarekin, orain azken aldian poesia gutxi idazten dut, nahiko burua, ez dakit, ez zait ateratzen. Baina poesia idaztetenean sartzen naiz olako mundu imaginario batean hola, eta hor galtzen naiz, hitzen artean galtzen naiz, eta horre hon naiteke luze. Eta bai, da eremu bat, bai. Gustora sentiarazten hona. Nire bai, nirakat gauza bat poesiakin luze egon naiteke, baina poema batekin. Osea, ez zaitateatzen poema bat, baina gehiago egunean berritak idaztea.
Ez ezatzen izan behago ditu egunean poema bakarra. Gehiago ez. Eta nugatetu nahi duzun alde egantziren abileko poemak zerikusia daukate beraien artean. Badute, baino gai desberdinak lantzen ditut. Eta daude ere etapa desberdinak, nire bizitzako etapa desberdinak, zenik olerki horiek idatzi nituen 10 urtetan. Eta 10 urtetan gauza asko gertatzeia. Eta bueno, nahi 10 urte horietan gauza asko gertatzen zitzaizkidan. Eta tartean ezagutu nuen klandestinitatea eta espetxea ere bai. Eta orduan garai horietan idatzitako poemak dira asko. Eta hor kontatzen dut, momentuko bizipenak ez. Baita ere, asko nire borroka ibilbideari lotuta, eta beste asko gorputzari lotuta, sexualitateari lotuta, nahi eta ezinei, desirari lotuta baita ere, desira nahi eta ezin horiei asko idatzi izan dut horren inguruan ere bai. Ez dakit, gai desberdinak, bai. Ukitu dizkizuten gaiak dira denak. Bai. Eta batzuktan igual nik gorpuztu ditut nire azalean eta kontatu dut edo saiatu naiz adierazten nik sentitzen nuen. Eta beste batzutan izan da, igual ikusituten istorioak edo entzun ditutenak eta inpaktatu diatenak, horiek kontatzen saiatu naiz edo ez dakit. Edo igual liburu bat irakurri dut eta liburu horrek zer pentsatu handia eman dit, orduan gero hortik olerki bat atera dut, edo ez dakit, hola, bai. Nahiko improvisatuak izate zian, Nahiko idea oso improvisatuak. Bai, beti zabetzen aia idazten irakasua. Eta exigenteago bihurtzea eta gai bai ikuste batzu gai honetatik abiatuko nahi edo. Bai, baina exigentzia nahi egia da, eta exigentzia tamaina batean lagungarri izan daiteke, baina oso exigentea bilakatze bazea, eta igual nahi gertau zaitelako, momentu baten, blokeatu ite zaitu edo... Mugatu ite zaitu, bai. Niri hori, askotan ditutuz, eta igual muga hori, eta gero egon idatzi gabe edo gizema denboa berriz hasi, eta gaina egon gabe muga hori gatik egoizago zetako mugatuta gainago, eta igual gero egun gertean hasi, eta esatazu muga horiek nik jartzen dituen ez poesiak. Noski, beti. Eta gero batzutan igual ondo etortzen da ere tartetxo bat ere, reposo idatzi gabe, baina egia da, bai, askotan gu geu jartzen ditugula muga horiek. Zu nola idazten ditu musikakin, musika gabe, ordenagailuak nola. Beira, ni hasieran hasi nintzen ere kuadernotan idazten. Eskolan irakasleak entzun beharrean, nik posi idazten nun da. Denbora pasa, Eta gero, aurrerago kuaderno bat igual erosi eta kuaderno hortan idazten nun. Eta pasan nintzen ordenagailura. Eta azkenengoak, baina asko idatziet papelean, Asko. Baina ordenagailuan ere bukaera aldera asko idatziet. Eta asko idazten nun, musikakin ez dut gogoratzen musikakin o musika gabe. Baina seguru nago, musikakin idatzi detela, ze adibidez espetxean egon nintzen 5 urtetan, nik musika asko entzuten nun. Zan ere konpainia hor, bakardade hortan, eta idaztea ere bai. Eta nik uste seguru biak hor gurutzatu ziela behin baino gehiotan. Eta hoxe, esango nuke ordenadorez azken aldian asko, eta baita ere sinonimoen hiztegi batekin edo hiztegiekin
horrek asko laguntzen induen, gustatzen zitzaidan hor kotilatzea eta ibiltzea. Espetxean idazteko ezin sentituko etxean bezala ez. Inundik inora, ez. Osea, idaztezen baina izango zen beste gogoa baina behar bat ez. A ber, aipatzen da asko horrelako lekutan, edo bereziki bai espetxean edo giltzaperatuta zaudenean sormenak laguntzen dula ebaditzen. Azkenean, errealitate hortatik ateratzen eta nik uste hori egin daitekela modu desberdinetara. Izan daiteke jertxe bat josten, izan daiteke margotzen, izan daiteke, ez dakit, meditatzen, eta izan daiteke idazten. Eta bai, horretarako bide bat zanez, eta gero bat denborari balio propio bat emateko. Bai, denbora lapurtu nahi dizuten leku horretan, edo ez? Pixkat hor itxita bakarrik eta usteltzen utzi nahi zaituzten momentu edo espazio horretan, zuk agentzia hartzen duzu eta esatezu, nire denbora honen jabe egingo naiz eta baliatuko dut idazteko, baliatuko dut gozatzeko, baliatuko dut gustatzen zaiten hori egiteko, ez? Kalean egingo nuken bezala. Eta nola egizten da alde egantzidan apel papeletik zuza argitaletxera. Ados. Nien egon momentu hortan, esango nuke Fresneseko espetxean, eta neuzkan poesia sorta bat idatzita, eta lagun handi batek, Katjalin Miner ezagutuko zu, lagun batek, Bistaz. Esan zida, egin behar dezu zerbait poema hoiekin, o saiatu argitaratzen edo, eta nik esaten nu, hauek argitaratu, nik. Eta orduan, proposatu nion Atera Mineria da editorial txiki bat, espetxeko kideek idazten dituzten edo beraien sorkuntzak plazaratzen dituna eta argitaratzen dituna. Orduan nahiei bidali nien. Irakurri zuten da esan zidaten, hau bidaliko diegu Elkar eta Susara, ea prest dauden argitaratzeko, ez baditzute, esaten badute ezetz, noski guk argitaratuko dugu, baina esaten zuten, beraien ustez saiatu behar zela hori egiten. Eta orduan, Atera Minekoek proposatu zieten, da Susak segituan baietz esan zun, eta horraz izan hartu emana beraiekin, eta Gorka Arresek egin zituen editore lanak. Orduan, boka zegoen, bai. Eta bion artean, Kirrik Itxarraka inen atera genuen liburua. Susakoak dira jateko mongoak, nik laguna ditut Susakoak, eta beneda asko maiztu dira. Bai, jende derra da hor. Eta espezietik ateratzen ginean nola ukitu zinen. Zentzu guztietan libua argitaratuta zegoen, ez zuere nola sentitu zinen. Atera nintzenerako argitaratuta zegoen. Ni espetxean egola argitaratu zen, eta gainera lagun batzuk egin zuten olako poesia errezitaldi bat, eta leku desberdinetan ere saiotxo batzuk egin zituzten, eta oso polita izan zen. Eta atera nintzenean, ja denboratxo bat pasatazion, orduan ja jendeak ez zuen hainbeste hitz egiten, eta orduan niretzako hobeto, lasaiago. Bai, esan nahi dute gertuko jendea, eta gero espetxean egola jende asko idatzi zian, gustatu zitzaiola esaten, eta esan izan didate ere, gustatu zaionik egon da, eta gustatu ez zaionik ere bai. Eta eskertu dut hori izan diatenak ere bai. Beti eskertzen da. Bai. Baina pena egongo zezu, igual ez egin alizatea aukezpenak, itzaldeak, ez. Ez egizu gustatzen. Ez, ni egia urruti neon, Euskal Herritik urruti, eta balde batetik ezin zan, baina era beren horrek ematezian aukera bat, pixkat distantzia bat hartzeko, ez? Argitaratu zen, eta distantzia bat zegoen hor, eta nire aita
eta nire 2 lagun min egontzian, bueno, 3 lagun min egontzian aurkezten, eta niretzako beraiek egitea ore bat, o plazerro bat izan zen, beraiek horregotea, ez zian olako penaik eman. Ez, ni nahi nuz izatea tresna bat, gero jendeak nahizunerako erabiltzeko, eta baitare jendeak pentsatzeko, hausnartzeko, eta hortarako balio izan du, listo. Igual esan jazue, baina zer eman duzu alde erantzian nabilek? Eman dit, alde batetik aitortza bat, ez? Idatzitako guzti hori, olako liburu batean egotea, beharra da. Niretzako izan da ere bai horri idatzita dagoen guzti hori terapia moduko bat ere bai, egoera desberdinei aurre egiteko, baita ere nire realitatea beste batzuei helarazteko bide bat izan da. Eta ez dakit, gero orain adidez ikusten dut, badan ere representazio bat, baina ni ere naiz pertsona bat, etengabe aldatzen doana, ez? Eta orduan, pentsatzen dut, orain gauza asko desberdin idatziko nituzke, ez? Hori askotan esaten da. Nik horrekan liburua hogartzen edakizteaz ginun, baina horrekan zuzakak oparitu zelaten. Eta nik gustatzen zen izen buruaren tonoa, ez? Alde erantzian nabil, como que nik ateratzen irakupetan, como alde erantzian nabil kontrako bidean noa. Kontrakorriente hori esan nahi dut. Arauen kontra edo normaren kontra baitare, hori ere bai. Baina punto positibo baina, ez? Maniagatik ez da, zukeriagatik ez da, hori gustatzen zago, da como oso alaia, ez? Bai, ala da. Migazitu nahi zezabiltzan ikasten, zogatu okagaz bana unibertsitaten zatozen. Bai, naiz ikasten antropologia. Ez esan. Bai, 4. urtea, maitzen nahi naiz antropologia. Baina, dena ondo badoa, meseduz, amen eta autoi, enaiz guztaua, baina amen eta autoi, ilailean dena ondo badoa, antropologia egiten hasiko nahi. Nik esate dizut asko disfrutatu detela eta disfrutatzen nahi naizela eta asko merezi duen karrera badala. Zergatik antropologia. Zergatik antropologia. Bueno, suposatzen kontatu dezun, pasadezunen guztien argira joango dela, Bueno, nahi txikitatik guztau, txikitatiko gaztetxutatik guztau zait asko historia, eta historia baino gehiagola hitza hunditan jendearen historiak entzutea. Historia txikiak, olako gauzak, eta misterioak, eta ez dakit, hola, bai, eta orduan ez dakit, antropologiak bauka, bai, hortikan ere asko, eta baita ere antropologia simboliko asko gustatzen zait, gauzek duten simbologia guk ematen diogun esan nahia. Asko gustatzen zait, orokorrian. Edo uste, igualokan nago, baina hortako zaudezu zuzentzeko, edo uste gizatearekiko karrera hau gutxi balogatuta dagoela. Gizartearekiko, ez dizutu lertu? Karrera orokorrean, izan daiteke. Eta psikologia bezala, edo eziketa bezala bezala. Ja. Ez, igual da karrera bat gero enpleguratzeko edo irtenbide gutxi dauzkana edo baitare prestigio soziala gutxi joki dezakena, baina nire ustez,
maila pertsonalean, ekarpen handi jaiteun nada, kriston ekipoa dago, eta alde hortatik merezi du. Pentsatzen du, zen zalantza asko eukinitu, eta hau kontatuko humorez, osea, ni lehenengo psikologia ikasi denun, baina betidanik, zepasatzea zientzietan dago sartuta. Eta daitza hasi nintzen zientziarako prestatzen, eta batean gabe 3 urte landik bertan DBH-a atera, eta sartu nintzen akzesoak preparatzeko 22 urte ditu, 3 urte falta zetekidan 25 urterekin aztertzeko, eta hasi nintzen zientzietan. Pandemia agertu zen, eta gogoak june bezitzakela. Bueno, jun, esan era momentua, agian igual hauerako, eta gero nenuk euskal filologia egin. Beira. Zerretatzen da, aurten matrikulatu nahi, sarbidea egiteko, maiatzen dela azterketa. Eta esan zidatek, karrera guztiak presentzialak zela. Eta filologia Gasteizen da, bai? Orduan, zalantza asko eukinitu, oinala hilabete bat, hilabete bat gau, nire muguak zerretenik ezin bai egaman zerbela zalantzak eta beharrezkoa da zalantzak eukitzea baino ezin Antropologia donostin da, hemen da. Eta lehenengo nenu soziologia pentsatzen zehola. Eta egabakia haitu nuenean integratu nintzen Bilbon neukela soziologia, bai. Bilbon, eta bueno, berriro preocupatuta eta antropologia aita ikaletu nion pedagogia edo antropologia nahita oso ona da ikasketetan da esan zidatuk antropologia, antropologia. Bai, oso polita da. Bai. Zer eman duzute ikasketa hauek, eduzu gradua bukatu, baina zer eman duzute? Eman diate oreka, bizitzan momentu batian nun berriz hasi behar nun gauza askotan, eman diate autoestima, baita ere. Eman diate hausnarketa iteko aukera asko, maila banako bezala eta kolektiboan jendearekin. Eman diate baita ere laguna handi pila bat, gaztetxo pila bat ezautitutelako eta nire klasekoak oso maiteak ditut eta lagunak dielako gaur egun. Jakintza, ez dakit, eta gero grina gauzak ezagutzeko edo gauza ikerketarako grina baita ere. Eta eman diat ere bai aukerak bizitzan, lan egiteko aukera batzuk ireki zaizkitelako eta ez dakit, danetik pixkat. Komentatu dugu poesia, liburua, antropologia, espetxeko bizipena, eta guztia kontutan atuta gizakia ere bazea zu
bezaki bat, eta bezaki bezala zuek ezkak edukiko dituzueki zentzuk izan etezke loak entzen zuten mamu horiek. Mamu asko. Bai, mamu pertsonala dauzkat, eta gero mamuak igual kezka lotuta gehiago gizarteko egoerari edo, ez? Mamu pertsonalak dira, Euskal Herrian egondan gatazka politiko armatuai lotuta, gaur egun oraindik, beldur batzuk edo zauri batzuk azalean dauzkagunak, eta tartean beldurrak. Amets gaiztoak eragite dituztenak, eta hor tartean, poliziari edo errepresioari edo gerta daitekenari. Asko kezkatzen hau adibidez, maila sozialean ere oraindik zauri asko itxigabe egoteak. Oraindik batzuk errepresioan bide hortatik jarraitu nahi izateak, eta horrek kezkatzen hau asko baita ere, gure mundua zertan bilakatzen ari gean, eta eraberean itxaropena daukat, ikustetelako gizarteko eremu desberdinetan, ere bai pertsonak, kolektiboak, taldeak, mugimenduak, elkartzeiela antolatzen diela, elkar saretzen diela, errealitatea aldatzeko borrokatzen diela, eta eraberen ikusten natura bea ere, ez? Natura bea ere zerbait bizia da, eta natura berak ere bere bidea ingo dula. Gu horreon edo, ez? Eta ez dakit, baina bai kezkatzen haute, baita ere azken urtetako pandemiari lotuta sortu dien egoera desberdinek. Oain Ukrainiako gerra hitz egiten da, baina gerra asko daude munduan, oraindik, aurretik datozenak, Palestinakoa, izan daiteke horietako bat, ez? Egoera zai asko daude munduan, da horiek kezkatzen haute, baina esan duten bezala, ez dut etxipenen eroi nahi, eta sinistu nahi dut, behintzat egunerokoan elkartzen geanok eta gauzak aldatu nahi ditugunok, pixkanaka, behintzat espazio bizigarriagoak sortuko ditugula, ez dakit. Eta esaten dugu, Ukrainiagatik, refusiatuak ongi etorri, ez dakize, eta hori oso nolako. Baina ere bat jabetu gaitezen ez dela lehenengo aldea refusiatuak onatzen ditugula. Palestinako pasatzen dena refusiatuak edukipen dituz edo beste zenbait kasuetan, ez? Bai. Eta itxasoa zeharkatuz aldiro bizitza jokoan jartzen dutenak, eta nik uste torrere, ez dakit, gure aurregitzietan Europan hemen ere ez, etortzen danak, segun ze azal kolore daukan, segun ze estatus ekonomiko daukan, segun ze kapazitate ezarri o normatibo dauzkan, segun ze dena ez, horre denak eragina dauka, eta hor asko dago hendik aldatzeko. Zer musika entzuten duzu? Danetik. Danetik. Bai, ez dakit, danetik entzutet. Bai. Baina, saiatzen naiz ere euskal musika hilekua egiten, segia da, igual azken aldinez, geroz eta baina danetik musika latinoa ere entzuten dut, edo ez dakit, gustatzen zaizki musika estilo desberdinak ere bai, baina saiatzen naiz ere bai euskeraz entzuten, ikusten jende gazteak nire inguruan geroz eta referentzi gutxio dauzkala, musika euskalduna lotuta. Eta zenbat talde ditugun, ze aberatxagean musikadetik
euskaldegi bai, Bai. bai. Bai, eta gazteak ez ezik, esan de gazteak, baino, segurazki orokorren gertatzen nahi zerbait. Bai, hori da. Eki, mila esako, eltortzea gaide, agurtu gainoela, nego agurtuko dituko, nego dituko besakara bat. Nik ere, bai. Bai. Jo. Mirako nego guztua ikusia, Hori da. Berbakainde. Agur. Agur.